Begietatik nola zauden laguna elbarria, esplikatzera nijoak izu norden gurea berria. Bere mendietan azten doa bizitzak imu berria, denetarik ederrena dauka bere uda berria. Zuaitzeko horria, langileen izerdia, Ifarraldetik aneko horaino zuri berdeta gorria. Nananai, nanai, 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 nanai. Zuaitzeko horria, langileen izerdia, Ifarraldetik aneko horaino zuri berdeta gorria. Bueno, arratzalde honetan bai, eta ongi etorri, Urepel plazara. Lehenko barizekuko aurkezpena beba esan zan zelan buelta asko mondako zala, eta, bueno, onepe esaren beste baina batzuk mondako da, ez da, hau beha, atzoko zipen zeute indeku, aurreko legaldizien azitzeko gozaua da, ba, hasiera baten urtietan onginen esaten, ba, errizinteko le artista bat, nire ustez, zintzete artisti dian, eta jente askon ustez, eta herri zen bertuan, ba, ez eukela inolako obraik kokatute. Eta, ba, egunen baten eukeri mon bigontzala. Baina, ba, ez genduen topetan, momentu egokixe, eta igual toki egokixe bez, ba, hausia aile usan arte, ez? Plaza honetan ez hauen nolan diseinu olako espezialik egin de, ba, bueno, aukera bat ikusi induen, zoz erretxeko beran laguntziaz, eta, ba, bueno, aukeri mo jakon, eta aukeri eta enkargu bai, ez? Ba, bueno, itxeko zoz er, hemen plaza ontarako, eta, bueno, ba, inspirazio moduen, ba, Urepel itxurruzio deko hor, albuen, eta izena, ba, honeke, izena pintxeko plazei, ba, bezan, onolako diskusio hondik. Hemen obran betan ure agertzen izan da, dakizu, ba, bueno, Urepel landi, de, eta obran ure da barra hori. Lehenko legislaturako udaletxeko jentiai, eskerrak, orduan hasi ginelako pentsetan. Eta gaurkuei, ba, dauen egoriaz, alkatik esan dagoen modun, ba, apoio dabelako obra aurra jundetzen, eta hau kultura proiektu hau amaitxu izan daitezen. Gero, izena ipinitzau lekuko, ba, lekuko ipinidot izena, ba, lehenako historizian lekuko nahi otelako izeti, hori konta gotena, eta gaur egindana, eta aurrera behire be, ba, izango da nahi behire, ez da? Hori etxik lekuko eta bai naturaleziaz lotute beti nik lan haitzen duten horren lekuko izan daitean. Bueno, eta...
zaitezte jente batuko zanik, nokeukiko akorduan, plaza ederra inauguratzen, eskulturekin onduan, Grezia sarrean lau elemento hartzen zituen goguan, amen egurra ta burdina be ipinitxue jokuan, ia personak alkartzen garan elementuak moduan. Horik barik burdinak tink-tink bere historio xurra, gure lertxundik akartu dauzkuz burdin harrita egurra. Arbola baten sustraiak zelan maite daren bere lurra, gure pelplaza bihurtuko da Eko kaleko ikurra. Gure pelplaza biztan ditugu euren arteko loturak, herriak goza dezan eginak lertxun diren eskulturak. Plaza honetan baduka bia, jolaz kirol zein kultura, ure peleko plaza bedeinka, berza ure pelko ura. Ezin hautsi ordea, lotzen gaitun katea, zaila izaten da ere niretzat askatasuna ikustea. Na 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 na, nik ere herria ez dut ikusi, baizik soilik sentitu. Na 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 na, Ifarraldetik kanego horaino zuri berdetan.